Aberri eguna 2021, Euskal Herria bai eta Euskal Herria Bilduren adierazpena. Berdinen arteko Euskal Herri burujabea gerturatuz. Ospakizuna eta pandemia elkar oraturik ikuskatzea zaila bazaigu ere, iazko aberri egunean atarian mundua astindu zuenetik urtebete igarota Euskal Herria bai eta Euskal Herria Bilduk aberri egunaren karira igorritako adierazpen honekin pandemia batean datorkigun bigarren aberreguna ospatzeko deia luzatu nahi dizuegu Euskal Herritar guztiei. Euskal Herria batera ekimen bateratuaren baitan zaindu beharreko neurri guztiak zainduz, oraingoan baina etxetako balkoi eta leioetatik herriko plazetara jauzi eginez. Pandemiaren lehen lehoan diarduten gizon emaztei, elkartasuna adieraziz, egindako lan eskerga eskertuz, urtean zehar zabaldu adierazpenetan berretsiz, gaurkoan gure herriaren erabakitzeko eskubidean eta lurraldetasunean oinarritu etorkizunaren aldarria azpimarratu nahi dugu. Euskal Estatu independentearen eginkizuna agertaraziz, munduaren aurrean, oraindik aitortua ez den herri txipi honek, krisi humano eta planetario honetan, ama lurraren jasangarritasuna eta gizaki ororen bizitza duina helburu, badu bere aletxoa eskaintzerik. 2021 aberri egun honetan, Euskal Herriaren luze zabalean, Karrantzatik Maulera, Tuteratik Pasaiara, berdinen arteko Euskal Herri burujabea loratzeko gure borondate irmoaren deiadara lau haizetara barriatzera gatoz. Asko dira urte honek utzi dizkigun ikasgaiak. Pandemiak norbanako guztiak ez ditu berdin kolpatzen. Zaurgarritasuna fokuratu ageri da herri sektore zehatzetan, eta horrez gain, badira herriak ere egoera zailetan behar besteko almenez jarduteko ezinduak direnak. Globalizazio kapitalistak gurean ere, utzitako arrastoa gaurkotasun betekoa egiten du estatu berdinzale eta aurrerazaleen proiektu politikoa. Gainean dugun hamarkada eraldaketa eta erronka handien garaia izango dela nabarmendu dugu. Desberdintasun sozial, gero eta handiagoek eta krisi klimatiko larriak ezaugarritutako dutena. Ongizate sistema eraistea helburu duen erasoaldi bete-betean, guzion bizitzak duintzeko behar bezalako politika publikoak bermatzea da, sekulan ez bezala, burujabetza eta ongizatea elkar loturik datozenaren froga garbia. Gisa berean, erabakiguneak, erabakiak gauzatu behar diren lurraldetatik, zenbat eta hurbilago egon, egoerei orduan eta eraginkortasun handiagoz erantzuten zaienaren lekuko ere bada krisia hau. Neoliberalismoa ala burujabetza, eraldaketa ala kolapsoa, horra hor, 21. mende hasiera hau ezaugarritzen duten bide gurutze nagusiak. Gure autoa burujabetza da. Espainiar eta Frantziar estatuen krisi sakonen abaroan autoritarismorako eta desdemokratizaziorako joerak areagotzen direla Euskal Herriaren independentziari bide emateko. Burujabetza finean arauak berrindartzeko aukera berri bat da, berridazteko. Ezkerreko independentismoak tamainako erronka bizkarganean jaso eta ibilbide zail, baina aldiberean emankorra izango dena gidatzeko bete beharra du. Nor bestela guk egin ezean? Euskal preso eta erbesteratuek bizi duten egoerari ere aipamen berezia egin nahi diogu. Espainiar eta frantses estatuek Euskal Herrian zabalduko den prozesu soberanista indargabetzeko mendekuzko gatibu izaiterat pasatu ditu. Are onartezinagoa da, COVID-19-garrenak larriagotu duen salbuespeneko egoera, zoinean biderkatu baitira pairatzen ari diren oinaze eta injustiziak. Jaso dezatela gure babes eta elkartasun mezurik sentiko jena. Euskal Herriaren burujabetza independentzia egitasmo politiko garaikidea da. Euskal Herriak duen gaitasuna, bere herritarren eta bertako eragile ekonomiko, sozial eta politikoen elkarlanetik eratortzen da. Herri bizia gara, askotariko pertsonez osatua, herri gisa ditugun erronkei aurre egiteko beharrezkoa den ezagutza kolektiboa duena. Gaitasun eta ezagutza guztia aktibatu
eta elkartasunetik euskal gizartearen zerbitzura jartzeko prozesua da, hain zuzen ere, Euskal Herri burujabearen eraikuntza, heldu dezaiogun ambizioz.